Gasteizen bertan, nik primeran pasa ditut oporrak, hemen, inora atera gabe, neure eguneko planak aldatuz. Ba, piztinara joan ez, paseoak eman ez, jendearekin kafetegi batean, kafetxo bat hartuz, irakurriz, gauza pila bat eginez, ba, bueno, egunero egiten ez ditudanak, ez da. Orduan ikustu oporrak euki bai, denok, eta batez ere txeko andreak, ze horiek segulas dituzte oporrak, eta gero porretara joan, baia aukerako kontua, ezta? Eta bai, azken aldi honetan uste dut obsesio bihurtu dela, ezta? Kontatzeko den. Bai, beti zerbait egin beharraren sindromea, nola baitere. Bueno, azken ikuste dut, azken finean, oporrak ere beste bizitzako zenbait esparrutan bezala, oporrak ere zuzenduta daudela, ez? Sistemak planifikatu egiten dizkigula oporrak, ez? Ematen dizkigula aukera, baina aukera horiek danak dira generikoak, ez? Nik uste dut, oroar, jende gehienak egiten duela antzeko gauza bat, ez? Bidaiatu dezakezu edo hemen gelditza baldin bazara, ba, bueno, beste aukeraren batzuk dituzu, baina komunikabide guztiak eta merkatuak berak, sistemak, aizialdia zuzentzen digu, ez? Eta nik uste dut hor dagoela, benetan, gure askatasunaren kontrako arazo bat, azken finean, askotan jende askok ez zuen bidairik egingo, baina behartuta ikusten du, bere burua, bidai hori egitera, ba, bueno, ba, beti gizarte mailan ere, gaur egun prestigio asunto bat dagoelako horrekin, ez? Eta ikusi behar dugu, askotan, bidaiak, zer motatako bidaiak egiten diren, ez? Zarritan, hitz egin dugu, ez, bidai alternatiboetaz, eta gero bidai turistikoetaz, bueno, bidai motazko daude, baina adibide bat jarriko dut, dela gutxi lagun batekin, bidai agentzia batean lan egiten duen lagun batekin, komentatuz, baren dela urte batzuk, 10 urte edo, eta Nikolako bidaiak egin ditu sarritan, ba, azte santuan Euskal Herrian batez ere bazegoen nolan modan edo, bueno, bazegoen ohitura, ba, Marokora joateko, ez? Molako bidai alternatibo antzeko bat, bai, autobusetan, autobus, da, autobus pilo bat eta, joaten ziren Marokora. Horrendik ere joaten dira, ez? Bai, baina asko jeitsi da, ez? Bai, bai. Momentu honetan, ba, lehen agian bidai agentzia honek 10-12 autobus ateratzen baldin bat zituen, ba, zorein bat edo biateatzen du bakarrik, ez? Zergatik, gaurko belaunaldiek, igual, 10 urte pasatuta gero, ba, beste mota bateko bidaiak egin nahiago dituztelako, ez? Ba, adibidez, orain askoz ere oihartzun handia badauka Salou aldera joatea edo Salou bezalako beste toki batzuetara. Edo horretirago, eh? Baita, baina agian ez dute begiratzen inbeste leku exotiko bat edo beste kultura bat ezagutzea edo beste bidai alternatibo antzeko hori egitea. Eta bai, pues, Salou aldea, Salou jarri dut aitzeki bezala, ba, zua arrakastatua delako, ez? Eta birel, diru kontuare badago tartean, aukerak eta eskaintzak asko zer hobea direlako, ez da? Askotan, bidai alternatibo horiek elito bat entzate izaten direlako. Egas, ez dut uste, nik, itzegiten dut, nik azte dagoen nintzenean aukeran nuelako bidaioetara joateko eta presio antzekoan daude, ez? Baina orain aizialdia beste modu baten antolatzen dute, ez? Adibidez, bidaio horietan gazteak egiten dutena da holako toki bat hartu, ba, bueno, ba, txuflak eta ez dakit, holako beste antzeko, beste mota bateko aizialdi bat antolatzeko, ez? Nik uste dut hor dagoela aldaketa handi bat eta nik hori ikusten dut ere lotuta pizka bat atera behar horrekin, ez? Zergatik bidaiatu behar dugu? Bueno, orain niri dagokin antoan, ez, isili geltu dien, ez. Bueno, lehen da bizikoz, Gabriel Asidan hildo batetik jarraitu nahi nuen, ez da. Alegia, oporaldia, kaizialdia, utxutxean hitz egin daiteke gaur egun kontzeptu gabe buruz. Bueno, ba, uste dut ezin dala horrela hartu kontu, ez da. Berriro ere, kontzeptu eta eskema globalizatuago batzuetara jo behar dugula, ezta? Eta hain zuzen ere, aizialdia eta lanaren mundua berezi ezineko kontzeptuak dira, ezta? Zentzu honetan, esango nuke, oporrik onena, bueno, oporrik onena, agian egite izango litzateke, nire ustez, da? Ez da gitan der jente asko ez, konforme izango ere, badaki. Ez, baino, esaten dut hain zuzen ere, bueno, ba, homo faber omen gara, ez da? Eta gure garapen pertsonala eta kolektiboa lanetik sortzen dugu, ez da? Gertatzen dana, karo, oporrik onena gustora egindako lana dan bezala, oporrik txarrena lanari iesi bezala egindako oporra dela, ez da? Eta uste dut, oza, oporra eta lana, eta uste dut gaur egun oporrak batez ere horrela planteatzen dela, alegia, lan txarra daukagu, lan garai batean esplotatzailea daukagu, gaur egun ez dakit askoko onartuko luketen hitza hau, ez da, baino, kontzeptua, baino, lan txarra daukagu, ezagun horrela, eta beraz, oporrak dauzkagu, hortik iesbide bezala eta berriro hilabete bat, udaran, edo aste bete, aste terdi, dena delakoa,
txantuan, pixka bat irten errutina hortatik, eta berriro lanera etorri, eta ez bakarrik lanera etorri, baizik eta lana gogoa handiagoz egiteko egoera batean etorri, ezta? Eta eskerrak esango du askok, eh? Eta bueltatzen dira, eh? Bueno, baino beste modu. Baino okerrago. Baino beste modu batean, eh? Nik ikusten dio gauza positiboa, eh? Bueno, naiz da gustuko lana egin, nik ni momentu honetan kejatzen naiz ordutegiarekin, ezta? Eta, bueno, horregatik, ez dakit txinoek ze ordutegi daukaten, orain berria igual izango da gurea, baino txarragoa beraz, ez da ikustatuko, baina nik ordutegia murriztuko nuke. Eta oporrei buruz bi gauza esango nituzke. Oporra negoziatzen direnean, nik esango nieke sindikatuei, osea, pilatu beharrean udan oporrak basieran ez dakit zenbat egun ziren, bas, 15 egun basiren, gero 20, gero 25, gero 30, ez dakit zenbat egun, ba, enpresa bakoitzean edo administrazio bakoitzean desberdin da. Baina oporrak igual antolatu beharko genituzkela, ba ez dakit, iruilean behin astebeteko oporrak. Eta bai irakaskuntzan, horrela, ez dakit, ez, familia gero beto antolatzeko, eta bai eta lantegietan ere. Osea, ez udan pilatu por guztiak, 11 hilabete, jota, ke aritu lanean, nekatuta, hilabete batean deskantzatzeko, baizik eta olako atxeden moduko bat. Eta iruilean behin zen bat esaten duzu? Badidez, astebeteko oporrak, gero, adibidez, orain aste santuan. Demagun, urtarrilean asten da, aste santuan edo, bueno, edo martxoan, besterik gabe, berdin dit, eh? Aste santua atzeratu egin da oraingoan eta oso luze egin zaite lehenengo iruia. Oso betzak izan dira. Oso martxoan adibidez, martxoaren bukaeran astebeteko oporrak, gero ekainean beste astebeteko oporrak, gero irailean adibidez, gero norberak hartu oporrak ba hiru aste adibidez, niri ondo irutuko litzaidake, eta gero gabonetan beste astebete. Osea, negoziatzen direnean ez pilatu, osea, egun gehiago negoziatzen direnean saiatu hoiek banatzen, edo aukera eman beintza langilei hoiek banatzeko. Hori izango litzateke nire proposamena alde batetik. Eta gero ni beste gauza positibo bat ere ikusten diet. Jende askorentzat esaten dute 80%ak ez duela lan egiten gustoko lekuan, ezta? Eta claro, hientzat batez ere ihesbide bat izango da. Nik aitortu behar dut oso gustoko lana dudala, baina oporretan daukat urtean zehar egiteko aukeraz dudan gauza bat egiteko, ezta? Eta da, bueno, irakurri alde batetik gehiago, eta bestetik bai kultura batzuk ezagutu, eta aitortu behar dut bidai batzuk oso aberasgarriak izan zaizkidala niri pertsonalki, beste kultura batzuk ezagutzeko aukera izan dudalako, jendea ezagutzeko aukera izan dudalako, eta gero inoiz esaten esten gauza bat, eta da oporrak oso garaia proposak direla norbere burua ezagutzeko. Ze 24 ordu zaudenean, berdin dizure bikotearekin, lagun min batekin, edo atzo ezagutu zenuen lagun batekin, edo ez dakien norekin, ez ezagun batekin, ze tokatzen zaizu, bidaietan niri tokatu izan zai, bat talde txikia izan, eta denok elkarrekin, bueno, ba, gelan ez, gelan justu zaude batekin, baina beste lagoizean altxatu eta gauean oheratu arte, ia 20 ordu elkarrekin, eta horrek aukera paregabea eskaintzen du norbere burua ezagutzeko. Ze benetan olako egoeratan eta ni behintzat oso etxesuloa naiz eta asko gustatzen zait etxean egotea. Eta kanpoan kokatzen nautenean edo kokatzen dudanean eure burua askotan desorekatuta egoten naiz. Eta oso jarrera eta ez dakit gauza arraroak egiten ditut. Bueno, eta, orain emango dizu etizan derra birel, barkatu bego, iragarki batzuk entzungo ditugu eta berean hemen txago gaude. Oporri buruz berba egiten, oporri kartu babe horrengoz. Euskadi irratian, lauretan babel.